Xabi Bandi naiz eta Gazteara etorri naiz Biba Challengera jolastera. Biba, patata, tortilla, zarantza gabe. Zarantza gabe gainera. Iruditzen zaidelako munduan plater bakarra, elikagai bakarra geratuko balitz, zarantza gabe tortilla patata izango litzatekeela gainera tipularekin, horietakoa naiz. Orain, esango nizueke goiza ondo aprobetxatzea, mea nere kaxera, Orain ez naiz oso parrandazalea, Madrilek aldatu nahi. Orain, zerbeza hotz bat, lan egin ondoren edo afalda horretikan, hori da niretzako, egunaren momentuiko honeteko bat. Oraingoz dutxazaleagoa naiz. Horra besten dut lasaiago karaukean baino. Ze abestuzu dutxan? Super random. Ez dakit oso ondo, baina normalean gauza oso guturalak izaten dira. Hola, eta loko gauzak, edo azken aldi honetan jotaren bat ere bai. Biba zuek. Biba maitasuna alkubo. Ostras, Instagrameko zera mezu pribatu eta erantzuteari, gustu hartu dio zen eta lagun ez ezagun asko hurbiltzen zaizkit eta oso polita da, ez? Gustatzen zait. Asik animatzen zaituztet, Xabi Bandini Instagramera sartu eta nahi izan ez gero, nirekin hitz egitera. Nahiago dut areto intimo batean, jende askorekin urduri jartzen naiz. Coldplayena. Orain nik uste dut agurra eman behar diogula bertxarraki eta agur batek ere biba bat merezi duela. Oraingoz, biba bertxarrak. Paso palabra. Biba eta biba bizipizteak. Hau izan da guztia, eskerrik asko, oso ondo pasadut jolasontan, Biba Challenge-en, Gaztean. Errepikatzen dizuet, Instagramen, han egongo gaela eskegitzen gauza pilo bat. Eta gainera, nahi izan ezkero, bete ere zuen historietan bideoa grabatu, zuek adibidez dantzan, single berri honekin, bizipiztea singlearekin, bidali eta egingo dugu zerbait horrekin aurrerantzean. Gaztea.